Bai, nahiko harrituta nago ze argudio gutxi esan diren gure proposamenaren kontra. Eta argudioen artean aipatu dira bi, gezurra ez baldin badira, oso gertu daudenak. Lehenengoa da egingo den plataforma logistikoa izango dela jada dagoenaren bigarren fasea, ez? Nik uste hori dala gehiago proiektu hau saltzeko modu bat. Nola egitera zoazten, geltoki intermodal bat, beste baten ondoan, zer pentsatu duzue, guazen saltzera, fase ezberdinetan egingo dela, ez? Hori da pixka bat, San Jose legebiltzarkideak esan duena. Eta bestetik, Grajales legebiltzarkideak esan du, azkena gelditu zela, nik esan dut lehen, lau kokapen posible aztertu zela, eta hirugarrena gelditu zen, ezen azkena gelditu hirugarrena, eta ingurumen kalteak eragiten ez zituenen artean lehena. Hori da esan dudana. Ze azterketa horrek esaten zuen lehenengo eta bigarren kokapenek, Gasteizko mendebaldean, zein ekialdean zeuden kokapenek, ingurumen kalteak eragiten zituztela, eta ja azaldu ditut. Espirituren bikoizketaz gain, Zadorra ibaiaren ondoan egonda, Natura 2000 sarearen, sareak eduki beharko lukeen jarraitotasuna oztopatuko du, eta eremu ia osoa urperagarria dela. Eta nik uste Arasurrek daukan kokapenak badauzkala beste gauza on batzuk, eta nik uste aipagarria dela baita ere merkantziak espazio luzeago batean ere eramango direla, ze Frantziatik etortzekoak dira merkantzia gehienak, eta han ere, aipatu duzu portuekiko lotura Bilboko portuari, adibidez, jarraipen batzordeak edukitako aktetan ikusten da, ez zaiola interesatzen jundiz bilodaz. Baina beraiek Arasurren bai egin dituztela inbertsioak tren konexioetarako. Beraz, hori baldin bada daukazuen, ez dakit, argudio nagusi bat, esatea, horretan pentsatzen gutxienez, Bilboko portuan pentsatzen, Arasur askoz ere estrategikoagoa dela. Nik uste hemen kontuan izan behar dela, aipatu duzu abiadura handiko trenak babestuko duela plataforma, eta beraz ja ez dela urperagarria izango, karo. Baina Jaurlaritzak berak eskatu zuen aldaketa hori. Ze lehen, 2011 baino lehenago, 2012 baino lehenago barkatu, abiadura handiko trenak pintsatzen zuen ohiko trenean, Iruñago artean, ez joan hain ekialdera. Eta zeuek Jaurlaritzak eskatu zuen aldaketa hori egitea. Vale. Karo, aldaketa horrekin, gerturatu zen Zadorrara, eta gero-gerokoak. Karo, ondorioz, HT-aren linea eta plataforma kokatzen da 500, 100 eta 10 urteko uholde arriskuen zonan. Zer egingo da beraz? 70 hektareako eremu hau babesteko eta Jaurlaritzak lekuz mugitzea eskatu zuen abiadura handiko trenaren proiektua egiteko zona urperagarria batean? Urperagarria izan ez dadila bihurtu, ez da? Hau, egingo zu, hau egingo da. Pike honek, 11 metroko altuera izango du bere ibilbidearen 250 metrotan. Zadorra ibaia hemen alboan kokatuko da, abiadura handiko trenaren bi trenbideak hor goian daude, eta hemen ikusten diren marratxoak 2 metroko altuera da bakoitza. Hemen gutxi gora bera, marraztu dut eskuz persona bat, pixka bat eskala emateko. Izango du, 11 metro altuerako dike bat, 250 metroko luzeran, esan dudan bezala, 9,5 metroko altuerako dike bat, 200 metroko luzeran, kilometro bat eta 800 metro, 9 metroko altueran, eta 150 metro, 7,5 metroko altueran. Beraz, karo, hau egin ondoren, jakina, plataforma ez da operatzen, ja? Oso ondo. Nola planteatzen den, hemen, Natura 2000 sarearen espazio baten jarraitutasuna, nola ematen den, Arabako zonalde horretan dagoen beste eremuarekin. Dike faraoniko hau egin ondoren, jundiz bilodan, Jaurlaritzak aukeratutako eremua, ja ez da izango uholdegarria. Ura da gu gara, esaten du urak. Eta Gasteizaldean ez dakigu zergatik, baina hau da proposatzen duzuen bigarren dikea. Zaia ibaiaren dikearekin batera, uholdegarria den eremu bat urbanizatu ahal izateko.
Gurutzatuko ditugu behatzak, inguruan bizi diren herritarrak Lermandan, Margaritan, eta Sadorra berago bizi direnak, Tresponden, Bilodan, orain pairatzen dituzten, baino uholde gogorragoak pairatu ez ditzaten. Esaten dute behatza gurutzatzearena, zeda geratzen zaigun gauza bakarra. Zeren Jaurlaritza honetan ez dirudi inor dagoenik lurraldea modu zentzudun batean antolatzen.